kaixo laguro, ni olentzero naiz. Tia, zu olentzero nora izango zea ba. Ara larren dagota, porrotxekin eta marimototxekin. Bai, Bai, baina ni hainei zeiten talerrean, eskixa, zea olentzero jeisteko aralartik, eta gio olentzero inban behar diot eska, aurrak eskatu dute autobusa, eta talerrean autobusa egiten ari, bai, Laguntzailea zara zu, laguntzaile, bai, lagundu behar diot. Aizu, eta olentzeroi eskixak eta norentzako ere. Bai, zutzako ingo dut egurrezko raketa eta egurrezko patinete. Primeran. Izan ere, astoari zer egingo diogu ba, eskiekin ez da moldatuko. Bai, astoa etorriko da, inber diot egurrezko kurpil batzu, begira, honek dagoan bezala, ingo dio egurrezko kurpil batzu. Berratan ipintzeko. Eta badaukat egurrezko kurpilak soka, urritzekin, egiten dut soka bat, eta horrein lotuta, eta etorriko da. Ara eta egun berezi hauetan, ze esango diogu ba, guri begira dauden aurreta haundita txikiei. Zea, ba, bihurri-bihurriak ezateko. Bai, bihurri-bihurriak. Ederra. Bai, baina, bueno, baita ere, jostailu peskatuko dute, olentzerok eta gorritizio zeingo du launtzaile bezala, eta zerbait esango dute etxean. Baina, bueno, baita ere gogoratu behar dugu, berezioetan, Amona Josefinataz. Egun urte betetze ditula eta ikastolan elkerrekin ibilitakoa gea, eta nik etxizut izango niri urtiak, baina hortxe, zautuko zu ba. Bai, asko, nire behakin bilitzen, Tolosa feri joaten nitzela, txikideen nitzela, bai. Agian, ez dakit ba, oparitxot. Ba, ingo diot, opari berezi bat ingo diot, esango zeren, da, opari berezi. Honezkero birramona ere, bada? Bai. Bere, lana dena laguzik bezala iteko, behar da lehenbizi sentitu. Deitu. Gio, buruarekin erabaki, burukin jan, atxuna esaten zo, pensatu eta eskuarekin ekin, sentitu. Pensatu, ekin, sentitu. Lagunok, egun berezi hauetan ere, gorritik esandakoa, martxan jarriko dugu. Bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu,